Andrea da, eta Donostia da bere hiria. Baltzenekien hirietan badirela enbeste gauza, Andrearen bizitza den bezelakoa izate egiten dutenak. Andrea gustoko luke teilatuetan baratzak eta lorategietan frutarbolak ikustea. Donostia nukia! Andreak bere buruari galdetzen dio zer eginkizun duen hiri honetan. Ez ulertzen zergatik batzutan egiten zaio nain zaia kalea gurutzatzea. Urumea da gure ibaia, hiria erditik banatu eta lotzen du era berean. Bere zubiek auzoak lotu eta hirian mugitzen laguntzen digute. Imaginatu nortasun berezko zubiak bizitzaz gozatzeko. Jolasteko zubiak, arrantza egiteko zubiak, maiteminduentzako zubiak, kulturak lotzeko zubiak. Ibaiak kale eta zubiak elkarrabanatzeko toki bezala. Forma berriak hartzen dituen toki bezala. Erekinen artean, hiriko soinuak ihes egiten du. Kaletan barrena azter ditzazkegu, erabilera definitua ez dituzten lekuak. Lokartutako lekuak, ez lekuak, aukera asko duten erabat diseinatutako lekuak. Inoiz ikusi gabeko sekretuak, lorategi ezkutuetan. Andrea gustoko du bere ideiak sortu eta haiek nola birmoldatzen duten bere ingurunea. Hemen bizi da Andrea.